osteguna bi elkarrizketa berriekin gatoz. Alde batetik, Martxel Rodriguez dantzariarekin egongo gara hemen platoan. Martxel Rodriguez Jon Lopezekin batera Red Silhouette konpainia sortu zuen, eta honek El Ojo Kritiko saria irabazi du, beraz berarekin honen inguruan arituko gara. Eta beste alde batetik, Bea Sever izango dugu, naiz elkarteko kidea dena. Nafarroako gobernuak transpertsonen izen eta generoaren erabileraren inguruko konpromiso bat hartu du, eta honen inguruan arituko gara berarekin hizketan. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1610ean, Zugarramurdiko 40 pertsona epaitu zituzten sorginkeria egotzita Logroñoko Inkisizioaren auzitegian. Urte batzuk geroago, 1873an, Jurramendiko gudua hasi zen, bigarren Karlistaldian. Egun berean baina 1976an, Salvador bertsolaria hil zen Urepelen, bere omenaldian. Eta bukatzeko 1980an, emakumez osatutako etako komando batek Uparitxa ginekologoaren txaletean bomba bat leherrarazi zuen. Gaurko lerroburuak ikus ditzagun orain. Valentziara bidaltzeko janari eta materiala biltzen ari dira eskualdean goizean izan gara Arraiozen. 2025erako zerga neurriei buruzko foru lege proiektua onartu da. Testuak fiskalitate hobetu nahi du etxe bizitza eskuratzeari edo enpresa jarduerari dagokionez arreta berexa jarriz, lehen sektorean edo ikus-entzunezkoetan. Belat eta Almandozko tunelen hegoaldeko ahoan egingo diren lanak direla eta trafikoa eten eta desbideratuko da ostiral honetan hilak 8an. Nafarroko gobernuak Mario Gaviria soziologoari Nafarroko urrezko domina ematea onartu du gizarte bidezkoagoa eta solidarioagoa baten alde egiteagatik. Nafarroko gobernuak nekazaritzako aseguru polizak kontratatzeko 5 milioiko laguntzen deialdia berritu du. Azpilagainan eraikitzen ari diren adinekoendako apartamentuen eraikinak barne hartuko du auzoko zentro komunitarioa ere. Iruñeko kale nagusian dagoen plaka batek Salvador Pinaguik non bizi zen eta haren galdategia non zegoen gogoratuko du, duela 150 urteko blokeo karlistan Iruñara ura igo zuen Pinaguik. Egoesibarko Zizur Nagusiko Berriozarko eta Iruñako bizikletarako aparkaleku estaliak sare bakarrean bateratuko dira herritarrei erabilera erraisteko. Errepasatu ezagun gaurko, biharko eta asteburuko agenda. Ostiralean, Arturo Kanpion abesbatzaren emanaldia egongo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Arturo Kanpion abesbatzaren 20. urteurrena dela eta emanaldia egingo dute Txandreako biltokin. Arratsaldeko 8etan hasiko da emanaldia. Larun batean, alde batetik, Manpin jaialdia Tomasitaren etxe kaskorra egingo da Mendillorriko Zibiboxean. Hainbat espazioren azterketa sensoriala proposatzen da. Helduek eta aurrek harreman afektiboak eta fisikoak elkarrekin esperimentatuz materialetatik eta egitura espazialetatik abiatuta. Talde jolasean aritzeko esperientzia honek halaber erakutsi nahi du artelana bizitzarekin lotua dagoela. Beste alde batetik aurrentzako joskintza tailerra egingo da Euskaldunon biltokian, Txantrean. Aurrentzako joskintza tailerra antolatu du biltokik. 10 aurrentzako tokia egongo da eta aldez aurretik izena eman behar da. 8-12 urte bitartekoei zuzenduta dago eta tailerraren prezioa 10 eurokoa da. Goizeko 10 eta erdietatik
Ordu batak eta erdi bitartean egingo da ikastaroa. Jarraian, Antsoaingo bizilagunek Printze Txikia liburuaren irakurraldi publikoa egingo dute goizeko 11etan. Irakurketa jarrai eta banatua egingo da, ekitaldi herritarra baita. Udaletxeko bilkura aretoan eta hitzordua eta adin guztiei zuzenduta dagoen doako jarduera da. Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Noticiasen titular nagusian, etxe bizitza, autoelektrikoa eta lehen sektorea dira zerga salbuespen berriak. PFEZ-aren murrizketa 30%koa izango da tentsioan dauden eremuen jabeentzat, eta 80%raino igoko da alokairu poltsan. Belaunaldien arteko erreleboa eta mugikortasun iraunkorrerako bultzada eman da. Klase ertainetarako deflaktazioa eta beherapenak alde batera uzten ditu foru gobernuak. Argazki nagusian, Donald Trumpek Melania emaztearekin eta Barron semearekin ospatu du bere garaipena. Titularrean, Trump arrakastatsua atera da eta garai arriskutsuei bide eman die. 5 milioi boto gutxiago jaso dituen Kamala Harrisek trantsizio baketsua egingo duela zin egin du. Erdiko Berrian, Uharteko udaleko zerbitzu anitzetako eta lorategietako langileak aldaian ari dira lanean. Hauen hitzetan, milioika tona lokatz mugitu behar dira lurreko urakan baten ondoren. Eskuineko Berrietan, alde batetik Susundegik 2 hilabete ditu bazkide berri bat bilatzeko. Beste alde batetik merituen dekretu berria mundu euskaltzalea baztertuz. Azkenik 30 abesbatza baino gehiagoren kontzertuak Nafarroaren egun alternatibo baterako. Diario de Navarraren titular nagusian, Trump itzuli da eta indar handiagoz. Handikiak langileen, latindarren, arabiarren edo gazteen botoak berreskuratzen ditu. Beldur gara AEBek imigranteak gehiago itxiko ote dituen, arantzalekin babestuko ote den eta Ukrainarekin duen politika aldatuko ote duen. Argazki nagusian, Cristina Goñi Villarroya eta Jose Diego Martínez Navarrete biak dia Nafarrokoak kaltetuei elikagaiak banatzen. Titularrean, Nafarroako voluntarioak danaren epizentroan. Diario de Navarra lekuko zuzena da Valentzian, Nafarroatik etorritako dozenaka pertsonak laguntzeko egiten duten lan handiaren lekuko. Eskuineko Berrietan alde batetik pizgarri gehiago PFEZ-an etxe bizitzaren alokairu iraunkorragatik. Beste alde batetik euskara meritua izango da eremu mistoko plazen 80%. Gararen argazki nagusian, Donald Trump euforiko batek agerraldia egin zuen Floridan, Melania Trump bikotekidearen eskutik emaitzak ospatzeko. Titularrean, Trump inoiz baino harroago itzuli da etxezurira. Hautagai errepublikanoa Kamala Harris demokratari gailendu zaio, fronte guztietan irabazten baitu. Presidentetza, ordezkarien ganbera, senatua, estatu giltzarriak eta herritarren botoa. Itzuli da eta 2016an baino botere handiagoarekin. Erdiko Berrian, Laurent Perpignaren erreportaia dugu. Odol isuri etengabea Libanon. Beheko Berrietan, alde batetik aurrekontu nahikoa, baina mediku falta dagoela esan du osasun sailburuak. Beste alde batetik, Hamaika telebistako zuzendaria den Ainhoa Jauregi Kabezonen hitzetan, gazteekin konektatzea lortu behar dugu. Jarraian, euskarak balioa galdu du Nafarroako enplegu publikoan merezimenduen dekretua onartu ondoren. Gainera, Nafarroako gobernuak agindu du azkeneraino borrokatuko duela Susundegiko enpresan bazkide bat lortzeko. Azkenik, ambulantzien testu inguruan sindikatuek salatu dute paueko irteera ordenatuak limbo batean uzten dituela zor dituen soldatak. Berriaren argazki nagusian, Donald Trump garaipena ospatzen ari da bere emaztearen eskutik. Titularrean, jaun eta jabe. Donald Trumpek nabarmen irabazi ditu AEB-etako presidentetzarako hauteskundeak, senatuaren kontrola lortu du eta errepublikanoak aurretik doaz ordezkarien ganberarako zenbaketan. Harrisek emaitzak onartu ditu. Beheko Berrietan alde batetik konfiantza mozio batera deitu du Schulzek, liberalak Alemaniako gobernutik egotzita. Beste alde batetik Nafarroako gobernuak euskara gutxiesten duen merezimenduen dekretua onartu du.
Jarraian berriaren bilan Ricardo Arregi sarien finalista. Feminizketak eta ezer ez da festa. Berriaren bilan Ricardo Arregi sariaren finalista. Feminizketak eta ezer ez da festa. Amaitzeko Denis Itxasoren hitzetan, botere publikok bakarrik ezin dugu etxebizitza larrialdiari aurre egin. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian Nafarroko gobernuak merituen dekretua onartu du 5 urteren buruan. Eremu mistoan deialdi bakoitzean zehaztu beharko da euskarari zein atzerriko hizkuntzei ematen zaien puntuazioa. Eremu ez euskaldunean ez dute euskara baloratuko. Nafarroako Kontseiluaren onespenaren ondotik iritsi da Foru Exekutiboaren onarpena. Eskuineko berrietan, Euskal Herria Irratiaren Flop Kultura bideo-podcasta Ricardo Arregi sarietako finalista. Azaroaren 27an izango da sari banaketa ekitaldia Andoainen, eta han nortzuk diren aurtengo saridunak jakinarazteaz gain, ohorezko mugarria ere emanen diote Ana Garlarraga Aiestarani. Behekoan, Guardia Zibilak Nafarroako gobernuaren Ikasnova plataforma lehiaketa batera erakartzeko erabili duela salatu du Labek. Ziurrenik hezkuntza departamentuarekin elkarlanean izan dela kritikatu du sindikatuak. DBH laugarren mailako ikasleak zibersegurtasunaren inguruko lehiaketa batera erakartzea zen egitasmoaren helburua. Nafar gobernuari dei garbi eta ozena egin dio Labek, balio atzerakoiak defenda ez ditzan. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Martxel Rodriguezekin gaude. Kaixo, zer moduz? Haupa, ongi, tazek. Oso ongi baita ere. LED Silhouette konpainiak El Ojo Kritiko saria irabazi du, ezta? Zorionak. Eskerrik asko, mila esker. Eta, horrekin sartu baino lehen, kontatu iguztu pixkat, noiz zinen dantzatzen? Nik oroitzapenak ditudanetik, oroitzen dut nire burua eta nire gorputza mugimenduan eta dantzan. Nik uste gainera hori dela berez aurre eta ume guziek egiten dutena. Gelditu gabe mugitu eta era batera edo bertzera dantzatu. Gero adinean handitzen garen heinean jendeak eta batez ere mutilek dantzatzeari uzten diote. Hori bada jendartearen klitxe eta aurre suposizioa unitzen gatik. Eta, por supuesto, heteropatriarkatuagatik, ez? Orduan, nire kasuan nik ez nion dantzatzeari utzi. Hori izan da, uste dut nire ibilbidean puntu garrantzitsuenetako bat, dantzari guztiek egiten dugun bezala. Eta zergatik iraultza hori? Ez dakit, egon zen arrisku bat, beti badaude arriskuak dantzatzeari uzteko, ez? Eta azkenean badago zerbait barrenetik erratzen dizuna, hori gustatzen bazaizu eta horrek betetzen badizu, naiz eta gainontzekoen iritzien gainetik hortan segituko duzula, ez? Azkenean, afizio bat agitze edo talentu bat agitz barneratua dagonean eta, txikitatik ikusten zen hor bat zegoela zerbait. Eta planteatu zu noizbait uztea eta ezakit beste gauza batera bideratzea zure bizitza? Bai, haunitzetan. Dantzari profesionala izatea ez nun erabaki momentu konkreto batean. De hecho, 16-17 urte nitunean nik uste nun ja ez nintzela dantzari profesionala izanen eta fisika ikasi nuen Bilbon. Eta horregontzen bolada bat, 2 urte ez nula printzipioz dantzatu, nola baita erratiagatik. Naiz eta nire ustez beti dantzatu izan duten, ez? Eta hortik aintzinera izan zen, profesionalizatze bide horretan horren hasiera edo. Eta noiz, ikasketak jaso dituztu dantzan? Ni hasi nintzen Lesakan, Tantirumairu dantza taldean, uste dut 6 urtekin. Orduan euskal dantzatik abiatu nintzen, gero baletera egin nuen salto, Onjarbin eta Donostin formatuz, eta azkenean unibertsitate garaian dantza garaikidearekin hasi nintzen, Matxalen Bilbao dantzari eta sortzailerekin Bilbon. Eta hor deskubritu nuen ordura arte
egin nituen disiplina guzti horiek zer aportatzen zuten, ze mugak zituzten, eta hor deskubritu nuen mugimendu eta gorputza ulertzeko modu erabat berria. Eta hori izan zen nire ustez profesionalizatze bide horretan momentu klabena. Eta zer moduz disiplina aldaketa hori moldatu zinen ongi? Bai, agitza ongi. Uste dut, azkenean, gorputza infinitua dela eta mugitzen alda modu infinituan, ez? Eta batzutan, jendarte honetan beti gauza guztiekin egiten dugun bezala, ixten ditugu kaja batzuk bezala, ez? Daude gizonak, emakumeak, zientziak, letrak, eta dantza munduan ere hola pasatzen da. Daude dantza klasikoa, modernoa, garaikidea, euskal dantza, eta ematen du horietako batean baldin bazaude, bertzera salto egiten duzula edo, ez? Azkenean, teknika desberdinak dire, amankomunean gorputza dute, mugimendua dute, eta orduan, izan zen niretzat, dantza garaikidea deskubritzea izan zen bertze guztien arteko nasketa bat egitea edo. Eta zuretzako zer da dantza? Eta zer garrantzi izan du zure bizitzan zehar, imaginatzen dut oso handia? Handia, bai. Dantza gauza unitz dire. Dantza bizi modu bat da, bizi estilo bat da, arte bat da, eta uste dut gorputzarekin konektatzen digun erramienta bat ere izaten aldela. Eta gero, dantza ikusten da eta oso polita da, baina ere sakrifikatua da, ez? Zenbat entrenatzen duzu egunean? Egunean nahi baino gutxiago seguraski gaur egun, ze azkenean dantza profesionalaren munduan eta sorkuntzaren munduan badaude bertze aspektua unitz, gero igual aipatuko ditugunak, kentzen digutela denbora unitz gorputzari dedikatzez eta entrenamendu horri. Baina egia da txikitatik disiplina unitze eskatzen duen artea dela dantza eta egunero lantzen da gorputza azkenean. Ez bada estiramentu batzuk egitetik edo indarra lantzetik edo dantza klase bat egitetik edo teknika konkreturen bat lantzetik, praktikara eta improvisaziora eta bar. Eta nola erabaki zenuen fisika esan duzu ikasitut? Hori alde batera uztea eta dantzara dedikatzea. Zein izan zen inflexio puntu hori? Fisika karrera egin nuen eta egia da, ez da karrera erresa eta bukatu nuen pixkot saturatua mundu horretaz ere. Eta momentu horretan, Matxalen Bilbaoren klase horietan hasi nintzenean deskubritzen dantza garaikidea, hor ikusi nuen, bere garaian itxi nuen ate hori ez nula zertan itxi behar izan. Batzutan, ni baleta honitz egin nuen, eta balet munduan 16 urtetan ez bazara kasik profesionala ematen du etzarela horretara dedikatuko. Da, pixkot eliteko kirolariak bezala edo gimnasian eta horrelako kiroletan pasatzen den bezala. Eta nire kasuan, nire buruan ate hori itxia zegon, baina disiplina berri horrekin ikusi nuen ezetz, bazeudela dantzariak bertze adin batekoak, bertze gorpuzkera batekin, bertze modu batera mugitzen zirenak, eta orduan izan zen konturatzea espetu, hau ez dela hemen bukatu, eta ez zela inoiz bukatu. Unibertsio bat irekizitzen. Eta horri irekitzen, unibertso oso bat bai. Eta nola pasatzinen dantzari izatetik, zure konpainia propioa izatera, Jon Lopezekin batera, ez da? Hori betiz, ni beti erraten nuen ez, ni izanen naiz interpretea, ni sortzaile ez naiz inoiz izanen. Hori adin batean. Baina gero, esperientzia desberdinak izaten, proiektu desberdinetan egoten, sortzaile desberdinekin lan egiten, konturatzen zara zuk ere baduzula zer erran, eta baduzula zer aportatu dantza sektorean. Azkenean, uste dut, sortzera ematen duzunean salto hori sortzaile izatera, edo zerbait proposatzera, edo diskurtso bat lantzera, izan barra dela zerbait berria proposatzeko. Sektore ezagutzen dugu, jende haunitz dago, jende haunitz matxe dugu,
Ni azkenean ez bada zerbait berria proposatzeko zertarako egiten duzu sortzerako salto hori, ez? Hori zen gure barrenean zegoen kezka handiena. Eta ikusi genuen zegoela zerbait proposatu nahi genula, zerbait mugitzeko modu berri bat planteatu nahi genula, eta existitzen diren gauza guzti horiekin kombinazio berriak eraiki nahi genituela, eta horri izan zen momentu bat 2016 inguruan edo, jo honetan ezagutu ginen urtean ere, erran genula igual, badugu zer aportatu dantza sektoreari. Eta hor jaio zen LED Silhouette. Eta hor jaio zen LED Silhouette, eta hori izan zen bertze inflexio puntu handi bat. Azkenean, kolektibo bezala sortu ginen, lagunekin, dantzariak, arte garaikidearekin interesatutako jendea, musikariak eta bar, eta jonetan izuzentzen ibili gara hasieratik eta hortuztik honaraino egin ditugu proiektu desberdinak, beti gorputza zentroan duena, baina estenografia, argiak, jantziak, aldagai guztiak maila berean mantentzen saiatu garenak, eta honaino, gaur arte. Eta nola definituko zenituzke 8 urte hauek? Pues, alde batetik agitz politak eta ederrak, ze azkenean bada lan bat haunitz betetzen diguna. Eta momentu honetan, ez ni eta ez Jon ez gara bertze sektore batean ikusten, ez? Nire ustez honetan segituko dugu aldugun enean. Bertzetik ere erran behar da, 8 urte hauek ez direla errexak izan, gure sektoreak berezko dituen zailtasunagatik, ez? Agitz inguru prekarizatua da, diru laguntzen munduan mugitzen gara, orduan batzutan ongi ateratzen da, bertzetan ez, arrisku puntu handi bat dago. Eta lan baldintzak beti dira hobetzen aldiren zerbait, ez? Gure sektorean. Baina pasioa tiraka dabil, ez? Bai, nik uste hori dela batzutan akats handi bat, ez? Haunitzetan zure gogoak eta betetzen dizun hori horrengatik ze puntoraino tiratzen dugun pasioetatik. Batzutan ikusi beharko genuke hori ze puntoraino den sanoa eta ze puntoraino merezi duen, ez? Baina momentuz bai. Momentuz ongi eta momentuz hemen gaude eta segitzen dugu. Eta zergatik aukeratu zenuten LED Silhouette izena? Nondik dator frantsesetik, baina zer esan nahi du? Bai, guretzat nahi genuen proposatu izen bat kontrajarria zena bere esentzian, ez? Azkenean LED argiarekin lotutako hitz bat da, suposatzen da LED argiak kontsumo txikikoak direla, etorkizunekoak bezala irudikatu izan ditugu, eta pixkot optimizazioarekin lotua dago, eta noski argiarekin. Eta aldiz, silueta hitza frantsesa dena, baina berez jatorria euskaran duena, hori gerora deskurritu dugu, dago lotua itzalarekin, ikusten ez den horrekin eta gordetzen dugun horrekin, ez? Eta, pixkot irudikatzen du kontraerran hori, eta baita dualitate hori azkenean guk gure esentzian duguna, gu bi pertsona gara, bi sortzaile gara, eta orduan bi begirada horien talkatik sortzen dugu, haunitzetan krisietatik, ez? Bien artean eragiten dugu ideien konfrontazio bat, eta hori izaten da sorkuntza bakoitzaren hazia. Azkenean batzutan jendeak bakarrik sortzen du, bertzetan kolektiboan, gure kasuan bi gara, eta bik zuzentzen dugu gero jendea haunitzekin. Bi horien arteko erran bezala talkatik sortzen dugu. Polita. Baina, talka positiboa da, ez? Bai, sorkuntzak beti badu krisia eta hortikan eraikitzen den zerbait da, ez? Azkenean dena ez da ederra eta dena ez da polita, baina hori ere jarri behar da eszenatoki gainean, zerbait eragiteko publikoari. Eta konpainia Lesakan kokatu zenuten, ez da? Zergatik, zu Lesakarra zara, baina Jon Madrilekoa da, ez? Hori da. 2016an hasi ginen eta orduan Valentzian lanean ari ginen, Bartzelonan ere, 2 urtez Bartzelonan bizi izan ginen, eta 2019an, justo pandemia lehenago eta bar, Lesakan finkatu ginen.
autua izan zen han bizitzea, bertatik sortzea, eta bertan guk deitzen diogu gure burbuja kreatiboa edo, ez? Eragiten dugu azkenean dantzariak etortzen dire toki desberdinetatik, eszenografoa etortzen da, argi diseinatzailea etortzen da, jantzi diseinatzailea etortzen da, eta bertan sortzen dugu normalean 2 urtetik behin edo produkzio berri bat. Eta bertako udalari esker ere erabiltzen dugu kulturetxea, Agitzongi dagoela, eta hor dago gure lantokia. Orduan sortzeko uste dugu dela toki agitz egokia eta guretzat balio izaten diguna fokua sorkuntzan jartzeko eta talde horreri ere bertan eragiteko edo. Eta nola ikusten duzu dantzaren egoera Nafarroan? Ongi eta gaizki, erdizka bezala ongi, badagolako jendea unitz, gogoekin, indarrakin, eta gu bezala pasioz betea eta sortzen gelditu gabe. Eta pixkot alde negatiboa izan nintzen, denak gaudela egoera zail horretan, kultur langile gehienak gauden bezala, eta beti horritarazi beharra dela hori ez dela erresa eta saiatu beharra garela hobetzen, eta uste dut gehiago saretzen ere. Azkenean, jende desberdina gaude toki desberdinetan eta dantza ikuskera desberdinak lantzen, nik uste dut hori positiboa dela, osatzen dulako ekosistema heterogeneo bat dantzan bertan ere, batzutan zaila da hori kohesionatzea. Orduan, hori zanentzen hobetzeko edo dugun erronketako bat. Pixkot gehiago elkartzea, uste dutelako ere, instituzioaren aintzinean ere, talde elkartu bat balimagara, badugula, izanen dugula hitz gehiago edo altaboz handiagoa. Eta sektore moduan gutxietxia dagoela, uste duzu? Bai, dantzak baditu estereotipo desente, bere bizkarrean. Segun ze dantza mota elitista bezala ikusten da, segun ze dantza mota hipiagoa edo bertze uniberso batena. Eta nik uste dut dantzak oroar baditula jendarte osora ailegatzeko aukerak, baina beti ere ikasi beharko genuke estereotipo eta aurre iritzi horiek denak desegiten, bai dantzarekin eta bai munduko bertze aspektu pila batekin. Eta nola egin dezakegu hori? Prozesu bat da edo? Bai, nik uste bizia dagoen prozesu bat dela eta guri egunero pasatzen zaigu, ez? Konturatzen garela jendeak batzutan ez dula gure bizitzeko modua eta sortzeko modua ulertzen, baina ez dakilako edo ez dulako interesik, distantzia bat dagolako artearekin orokorrean, eta mainstreamak ez diren disiplinetan eta YouTubeen, Spotifyen eta barretan ez gauden horiek, ikusgarritasun txikiagoa dugulako. Baina azkenean da pixkot jendeari kontzientzia hori handitzea eta bertzerik gabe gaur bezala edatzea, zer den gure lanbidea. Lesakan hasieran orain ja ez hain mertzen, hasieran pasatzen zitzaigun txandalean atitzen ginela goizez itxetik antzokira joateko eta jendearekin gurutzatu eta gaur berriz, zenbat lan pixkot ikustaraztea ere ze suposatzen duen ordu bateko emanaldi bat sortzeak zer suposatzen duen guretzat behintzat 2 urteko lana. Lan handia dagoela atzetik eta igual gero ez da reflejatzen zuen, ez dakit, jasotzen duzuen uztan, ez? Bai, guk uste dut suertea dugula eta pixkanaka bai ari garela rekonozimendu hori jasotzen, sari hau adibide bat izaten alda, baina egia da ez dela agitz lan txalotua haunitzetan, baina horrutziko dugu. Gaur pozez gaude, ez? Saria beren inguruan delako elkarrezketa, gezurra dirudien arren. Eta, zer da ojo kritiko saria? Nik ere ez nun sobera ezagutzen, egia erran. Uste dut, 30 urte dituen sari bat dela, Espainiako Radio Nazionalek ematen du, eta urtero kulturaren sektore desberdinetan
elkartzen dire epaimai espezializatuak eta aukeratzen dute urte horretan pertsona bat orokorrean edo normalean eta batzutan gure kasuan izan den bezala kolektibo bat fokua pixkot hor jartzeko. Eta orduan guretzat izan da sorpresa handia, bagenekien iaz ere egon ginela aukeratuak izatekoen saski horretan edo, baina urten ateri da, eta egia erran kriston aukera da ikusgarritasuna ematen duelako, batez ere Espainia mailan, eta horrek suposatuko duelako edo hola uste dugu emanaldi gehiago eta lan gehiago. Dela azkenean guk nahi duguna, ez? Orduan, izan zen saria jaso publiko egin eta ez hurrengo gunean itxi genituen ja emanaldi batzuk eta uste dut nabaritzen dela eta nabarituko dela. Ze orain ze eremutan ari zarete lanean emanaldiak ematen eta? Orain ditugu jiran bi produkzio, horietako bat pixkanak ari da nazioartera ateitzen, eta bertzea Nafarroan estrenatu genuena Gaiarren aurtengo apirilean, Jale izenekoa, hori ari da orain Espainia mailan gero eta gehiago mugitzen. Orduan horrek sariak uste dugu lan horri bereziki lan hori auspotuko duela desente. Eta, sari hau 35. edizioan dago, baina dantza sektorean ematen den lehenengo aldia da, eta zer suposatzen du honek dantza sektorerako? Bai, nik uste dut dantza disiplina bezala bai eman direla duela 13 urtetik edo ez banago oker, baina bai dela lehenbiziko urtea dantza konpainia bateri ematen diotena. Orain arte izan dire persona interpreteak izan direnak edo sortzaile individualak, eta urten izan da lehenbiziko aldia kolektibo bati eman digutena. Eta horrek poza handia ematen digu guri alde batetik, baina baita uste dut sektoreari ze azkenean jaso ditugun zorion mezuetan ere jendeak erraten zuen ze ongi saritu dutena izatea konpainia ere, ze azkenean lan hau kolektiboa da eta jende gehienak lantaldean egiten dugu sorkuntza eta egiten dugu lan. Eta uste dut hori saritzeak ere, hori saritzea berri hon badela. Eta orain, ze proiektu dituzu buruan, dituzue, konpainia moduan? Bueno, printzipioz, aurten estrenatu dugunez apirilean azken lana, gure burutan pisu handia du jirak, jiran segitzea aurreko lanarekin eta honekin. Egia da hurrengo urtera eta hemendik 2 urtera begira ere badaudela proiektuak. Helduen urtean eginen dugu Nafarroako koro kamararekin emanaldi bat, sorkuntza bat, Stravinskiren lan baten inguruan. Eta hortan ari gara buru belarri, eszenografian pentsatzen, dantzari kopuruan pentsatzen, musika aditzen, musika konplexua da eta buru belarri horretan. Eta gero ja segurazki 2026rako estreinatuko dugu gurea izanen den hurrengo lana edo. Saiatzen gara 2 urtetik behin estreinaldi bat izaten, eta uste dut badugula ja pixkot burutan nondik joanen den, uste dut oraindik goizegi dela ere aipatzeko zer izanen den, ez dugu izenbururik, ez dugu lantaldea osoki itxia, baina bai pixkot nondik joanen den. Eta noiz jarriko zarete proiektu honekin, buru belarri? Nik uste dut urte hasieran, 2025 urte hasieran izan beharko txugula ja argi gauza honitz, eta gero ja hortikan estreinatu arte izanen da urte terdiko lana. Ikusiko dugu. Ja bukatzeko ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun? Ez, eskertu zuen gonbidapena, guri espazio hau eskaintzeagatik eta batez ere dantzari espazio hau eskaintzeagatik. Azkenean uste dut zoritxarrez oraindik ere dantza gelditzen dela pixkot gibelean, bertze arte disiplina batzuekin konparatuta. Ja kultura bera gelditzen da normalean medioetan eta jendartean oro har pixko bat gibelean eta dantza horren barrenean oraindik gibelerago dago. Orduan, ez dut ulertzen hau dena konpetizio bat bezala, baina egia erran olako
lehioak eskertzen dire gure ikuspuntua eta bizia ulertzeko modua ere esplikatzeko. Bueno, Martxel, zuri eskerrak eman, gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta zorionak sariagatik, eta animo gelditzen diren proiektuekin. Mila esker, zuei. Gaurko eta biharko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, osteguna, eguraldiak berdintsu jarraituko du. Hegoaldeko hainbat lekutan lainoa sortu da, iraunkorra izan daiteke eta Ebro ibarreko leku batzuetan baliteke ez jasotzea. Gainerakoan gaur ere eguzkia jaun eta jabe izango da. Temperaturak epeletik jarraituko du, hala ere hegoaldean lainoa dela eta maksimoak apur bat jaits daitezke. Hegoaldeko haizea indartuz joango da eta arratsaldetik aurrera bolada gogorren batekin ibil daiteke. Ostiralean hodeitza handituz joango da. Goizean goiz hegoaldean lainoa eta behe hodeiak agertuko dira. Goizak aurrera egin ahala erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak ugarituz joango dira. Arratsaldean baliteke berriro ostarte zabalak agertzea, baina eguna amaizerako lainotu egingo da eta euri pixka bat egin dezake, bereziki Kantauri isurialdean. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta temperatura maksimoetan ez da gorabehera handirik izango. Hegoaldean zertxobait jaits daiteke. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain BH berrekin gauden, naizen elkartetik datorrena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon. Nafarroako gobernuak transpertsonen izen eta generoari erabilerari buruzko konpromiso bat hartu du, ezta? Bai, bilera bat eskatu genuen, 2017ko LGTBI Nafar legean badagoelako aurreikusita, hain zuzen ere 44. artikuluan, garatuko zala dokumentazioa transpertsonak behintzat Nafarroa mailan eta eskuduntzak dauden alorretan izena eta sexu aipamena aldatuta izateko. Baina artikulu hori ez da garatu. Ikusten genuen oso garrantzitsua dela eta beharrezkoa zela legean agertzen zena garatzea. Eta ondo iruditzen bazaizu, horrekin sartu baino lehen, gero arituko gara luze. Igual, azaldu guztu ezakienarentzat zer den naizen elkartea horrela pixkat? Bai, begira, naizen elkartea sortu zen 2015 urtean, hasiera batean Krisalis Euskal Herria izenarekin, estatuko Krisalis elkartearen ordezkaritza bezala, eta sortu genuen zenbait familiak gure etxean transexualitate egoeran zeuden seme-alaba genituztenak, eta ikusita zelan testuinguruak ez zuen bat ere laguntzen, garai horretan, pentsa, gaur egun egoera trans aurre eta gaztentzat latza bada, duela 10 urte inguru, ez ezagutza askoz ere zabalagoa zen. Orduan, nolabait sare bezala, bai euskarri emozionala emoteko, baita informazioa partekatzeko sare bezala, gaur egun horrela jarraitzen dugu, 8 hasi ginen, 320 familia inguru gara orain, beste hainbat pasatu izan dira emetik, eta euren txikiak ez dira txikiak, orduan, horixe da, transexualitate egoeran dituzten seme-alaben familien elkartean. Eta nolakoa da zuen lan egiteko modua? Alde batetik guk egiten duguna da, familia batek deitu edo idazten duenean, hartatu, eta ikusi ze egoeran dauden, ze batzuetan izango da, ez dakit txikitsu bat hasi dela adierazpenak egiten, eta oraindik ez dakite oso argi, batez ere, zalantza izaten da genero portaera ez normatibo bat ote den, hau da, nire semeari soinekoak eta panpinak gustatzen zaizkio, ala, zakildun alaba daukat, ez? Orduan, pizka bat hortik pista batzuk emon, eta esparruak zabalduz, eta zenbait familiaren jarrera aldatuz, aurrak adierazten joaten dira, pizka bat nondik den euren bidea, ez? Euren munduan egoteko
niarekin edo euren buruarekin koherentena den leku hori topatzeko. Ez beste batzuetan deitzen zaituzte, adibidez, 15 edo 16 urteko ustezko alabak esan dit mutila dela, ez? Orduan, ja badago eta zer egin behar dugu orain, ez? Orduan, ez dago bide bat, bakoitzak bere bidea egiten du, baina behintzat ematen duguna da aukeren inguruko informazioa, eta gero ja familia bakoitzak hartuko ditu pertsona horrekin bere erabakiak, baina alde batetik orduan hori da arreta hori emon, informazioa emon, beste alde batetik esan bezala lehen, ez? Euskarri emozionala, zer batzuetan nahiko txokantea izaten da, eta familiak ere zalantzak, beldurrak, eta halakoak eusteko ere hortik ibilitako beste familia batzuen esperientzia baliatuz, errezago egingo du, ez? Egoeraren arabera. Hortik aparte, egiten duguna da egoera honen inguruko formazioak, hitzaldiak, profesionalentzako formazioak, baita herritarrentzako hitzaldiak, hau da, zabaldu, ikusgarri egin egoera hau, oraindik ere, orain ezaguna egiten zaigu entzun dugulako, baina oraindik ere ez ezaguna da, ez dugulako benetan zer den ulertzen, ez? Orduan, gezurrak edo buloak oso askar zabaltzen dira ez ezagutza dagoenean. Orduan hori apurtzeko, ezagutza zabaldu, eta nola ez, gure seme-alaben eskubideen alde borrokatu legeak, protokoloak, eta proposatuz eta eskatuz. Eta nola, hasi zinetenean, imaginatzen dut, ez jakintasunetik hasi zinetela, nola formatu zarete honetan, esperientziatik edo ez dakit formakuntza bat jaso duzue? Begira, pentsa 2013 urtean sortu zela estatu mailan lehendabiziko familien elkartea. Eta urte horretan ere agertu zen estatuko komunikabide batean lehendabizikoz transexualitatea eta haurtzaroa elkarrekin aipatuta, ez? Hau da, ordura arte, hau pentsa ezina zen, ez? Nolabait lotzen zen pertsona helduekin. Eta, haurtzarorik izango ez balute bezala, ez? Gaur egun iruditzen zaigu hankarik eta ez bururik ez daukala, ez? Baina, garai horretan, mahai gainean jarri zenean, realitate hau, batean, lehendabiziko familiek topatu genuena izan zen, profesionalek ez zeukatela bat ere informaziorik honen inguruan. Ez psikologian, ez medikuntzan, ez hezkuntzan, ez inork ezekiela ez ere honen inguruan, ez? Orduan, nire kasuan, nik egin nuena izan zen sexologia ikasketak, hor behintzat oinarri bat zegoelako identitatearen inguruan, eraikitze horren inguruan, eta batez ere, nik beti esaltzen dut formazioetan horrek eman didala oinarri teoriko bat, baina nik ikasi dudala, ehunka eta ehunka esperientzia zuzenean ezagutuz. Hau da, nina arreta arduraduna eta beraz, nire bizitzako egun guztietan nago harreman zuzenean errealitate horrekin, ez bakarrik nire etxean dokadalako, baizik eta familia nerabe eta heldu askoren esperientziak entzuten ditudalako. Orduan, hortik atera dugu, ez? Beti esaten genuen hasieran ezagutza zegoela bizipena zegoen lekuan. Hau da, guk asko ikasi genuen pertsona helduekin hitz egiten, eta ondoren asko ikasten da nerabei entzunez, ez? Eta, oinarri teoriko bat izan da, jende asko pentsatzen du, zure familian bizi baduzu, hitzaldi bat emon alduzula, eta dozen galdera erantzunez. Ez da holan, ez? Emakume izateagatik ezin duzu feminismoaren inguruko hitzaldi bat emon, berdin, ez? Orduan, badauela ezagutza bat, oinarri teoriko batekin, eta ondoren, formazio zabal bat, batez ere honen inguruko jardunaldi guztietara oso gutxi daude, joanez urte askotan eta oinarria nola ez, bizipenetatik. Hori ezinbestekoa da, azkenean, izan zirelako beti esaten dugu, ez? Izan zirelako gara, gure seme-alabentzat erreferente izateaz gain, gurasoentzat informazio iturri oso handia izan dira transpertsona helduak. Eta nerabeak nola parte hartzen dute elkartean, zein da haien papera?
Bueno, guk familia elkarte bezala, hasiera batean egiten genuena zen familiei emon euskarria, ez? Gainera uste genuelako txikiekin esku hartzea ez zela ez beharrezkoa, ez onuragarria, ez? Azken finean esku hartzea familiaren bitartez egiten bada, modu naturalagoan eta emaitza hobeak zituela. Baina bai ikusi genuela neraben kasuan, askotan ez zutela euren moduko inor ezagutzen eta oso garrantzitsua zela sareak sortzea. Orduan modu natural batean hasi zen hurbiltzen euren artean, erreferente bihurtuz, ez? Eta elkar ezagutzen, naiz eta gero bakoitza bere kuadrilla izan, Eta orduan, bueno, beti egin izan ditugu topaketak, egiten dugu hilean behin, eta gero udazkenean eta udaberrian asteburuko topaketak, ez? Eta aparte, eguneko egun pasak, harik esan dute jarduera ludikoak edo alakoak, ez? Orduan, nerabeek hasieran zeukaten papera zen, euren artean ezagutu, euren artean informazioa partekatu eta konturatu ginen hori zela baliabide oso aberatsa, ez? Orduan, nerabe berri bat zartzen denean, beti saiatzen gara bere perfileko norbait topatzen eta elkarrekin harremanetan jartzen, ez? Eta orduan, eurek partekatzen dituzte euren zalantzak, informazioak, eta askoz ere baliagarria da heldu batek txapa bat emotea baino. Beste gauza bat da, nerabe hori iritsi bada ja depresio batekin, ezin izan dalako izan bera dana ordura arte, edo dena delakoa orduan beste ja profesional baten laguntza behar du. Baina bestela, oso ondo etortzen zaie euren moduko norbaitekin hitz egitea eta euren bidea egin duen norbaitekin hitz egitea eta horre paper garrantzitsua daukat, baina ez hori bakarrik. Gaur egun ja nerabe baino gehiago gaztetxoak direna, asko atera dute begirale tituloa eta familien asteburuetan eurak izaten dira gure txikitzuen begiraleak. Orduan, zu bezalako norbait izatea begirale beti da erreferente potente bat, eta hainbat gai ateratzen dira, agian beste testuinguru batzuetan ez dituztenak ateratzen, ez? Beraz, topaketa hauen balorazioa oso positiboa da, ez? Bai, badago jendeak, adibidez ez duena behar, ez? Gurea ondo dago, ez du behar, listo, ez? Beste batzu, joaten direla beti, eurentzako dela, behin gazte batek esan zidan, niretzako hau da, esparru aske edo seguru bakarra, ez? Naiz eta, bizitza nolabait segurua euki, baina hor sentitzen zela, hor bai denek ulertzen zutela bere egoera, ez? Orduan, batzuentzat oso garrantzitsua da, beste batzuentzat, ondo dago, batez ere naiz eta zure kuadrilla izan adin horietan zenbait gai, erotikaren inguruan, gorputzaren inguruan, agian bakarrik partekatu aldituzulako zure egoeran dauden edo egon daitezken beste batzuekin, ez? Eta orduan, batzuetan ondo datorkien noizean ben joatea horretarako, eta beste batzuk ez dute behar, ez dute nahi, edo orduan oso zabala da, ez? Baina batzuentzat izan da erabakigarria adibidez depresio batetik ateratzeko, ez? Erreferente horiek, euren berdinak, gu bat topatzea, ez? Oso garrantzitsua izan da batzuentzat. Eta, aipatu dugun bezala, Nafarroako gobernuak duela gutxi konpromiso bat hartu du. Azaldu dezakezu eta zer suposatu du honek zuentzako? Bai, esan bezala, 2017ko LGTBI legean aurreikusita zegoen 54. artikuluan dokumentazio administratibo bat aterako zela, ez? Eta, guk daukaguna da, egiten dugula lan Hego Euskal Herri osoan, orduan, badakigu erkidego batean zer egiten den eta bestean zer egiten den, eta orduan, beti saiatzen gara hutsune horiek betetzen, ez? Eta orduan, bai, Euskadin garatu zela dokumentazio administratiboa, eta ikusten dugu ze onurak ekarri dituen, ez? Adibidez, honek suposatuko luke osasun bidean, hezkuntzan, kiroldegietan, leku guztietan aldatu ahal izatea karnetak eta dokumentazioa eta egunerokoan entzun beharrez izatea etengabe, ez? Jaiotzean jarritako izen hori zurea sentitzen ez duzuna, ez? Hau batez ere
haur txikientzat oso garrantzitsua da, ez? Azalpenik emon behar ez izatea, une oro, mesede bezala eskatu behar izatea eskolako notetan, ez? Kalifikazioetan zure benetako izen berria jartzea, baizik eta legez, ja, garatuta egotea artikulu hori, eta orduan Nafar gobernuak eskuduntzak dituen alor guztietan zure benetako izena agertzea eta sexuaipamen aldatuta, ez? Osasun bidean, adibidez egon gela batean zain daudenean eta ateratzen direnean eta esaten dute, ez da izen Jon, eta altzatzen da Jon, eta Jone da, eta jende guztia begira geratzea, oso egoera deserosoak dira, sufrimendua sortzen diete, eta gainera euren intimitatea agerian jartzen dute, ez? Orduan, aurreikusita egonda, ja legean eskatzen genuena zen garatzea artikulu hori, ez? Konpromesoa hartu dute, garatuko dutela, eta Euskadin bezala hemen ere dokumentazio administratibo hau aterako dutela, eta honek errestako du badana, ez? Pentsa, 12 urtetik behera ezin da sexuaipamena aldatu erregistroan, eta gaina askotan ez daukate nanagiririk, orduan, honek errazten du egoera hori, gero 12 eta 14 urte artean, epaile batek erabaki behar du aldatzen dizkizun datuak ala ez. Hemen badago pentsamendu magiko bat, nolabait pentsatzen dutela zure dokumentazioa aldatzen badute, edo ez badute aldatzen zu izango zarela pertsona bat edo bestea, baina tira. Orduan, demagun 14 urte baino gutxiago dituzula eta epaileak ez dizula baimendu dokumentazio aldaketa. Honela behintzat, artikulu hau garatuz gero, Nafarroa mailan, egunerokoan, hau da zure eskolako notak, zerrendak, osasun bideako txartela, liburutegiko karnetan, hor zure izen berria eta benetakoa agertuko zen, eta intimitatea babestuz, eta beste alde batetik egoera deseroso horiek saihestuz, ez? Osea, ez da berez erregistroan aldatuko, baina ziurtagiri baten modukoa izango da? Bai, aldatuko litzateke eskuduntzak ditugun alorretan. Hau da, Euskadin adibidez, jendeak batez ere eskatzen du horrelakoetan, ez? Osasun arloan, hezkuntza arloan, eta egunerokoan erabiltzen dituzten karnetetan. Kiroldegikoa, liburutegikoa, adibidez eskola kirolan, garraio karneta baldin badokate argazkieta izenarekin, horrelako egunerokoan erabiltzen diren gauzetan. Eta horiek ez dira estatuko eskuduntzak, baizik eta Nafar gobernuarenak, orduan, edo udalenak, udaletarako ere balio du honek. Erregistroan ez da aldatzen, eta erroldan ere ez, baina egunerokoan erabiltzen dituzten gauzetan bai. Hortik aparte geratuko zen, erregistroan aldatu alizatea, nanagiria, pasaportea eta familia liburuan aldatzeko. Baina beste guztian eskuduntza izan da aldatuko litzateke. Eta batez ere haurtzaroan hau oso garrantzitsua da. Gero 16 urtetik aurrera erregistroan aldatzea erreza denez, hor erreza. Ez hain erreza, baina errezagoa denez, hor ez da hain baliagarria, baina behintzat adin txikikoentzat bai, hortik berakoentzat bai. Osea, aurrera pauso bezala hartu dezakegu, baina nahikoa dela uste duzue? Claro, Nafar gobernuak ez dauka eskuduntzarik hortik aparte, orduan, behintzat legean jartzen duena garatzea, uste dugu gutxiengo bat dela, onartuta dago legean, garatu behar dugu, gainera ez du suposatzen dirutza bat, ez du suposatzen hau izango litzateke jasotzen diren eskaerak, ez dakite hilean behin demagun, onartzea, sinatzea eta listo, horre Nafarroko gobernuan gero bidaltzen ditu eskutitzak edo oharrak eskatu diren leku horietara, adibidez, hezkuntza sailara, begira aldatu behar dituzu datu hauek, hezkuntza sailak aldatzen ditu, eta listo, ez du suposatzen gainera dirurik, ez, izapide batzuk baino ez dira. Gauza erreza da, eta eguneroko bizitzan aldaketa handia egiten die aurraskori, orduan, legean agertzen dena garatzea, uste dugu
gutxiengoa dela. Hortik aurrera badaude beste gauza batzuk ere garatu behar direnak, adibidez hezkuntza protokoloa oso zaharkitua dago. Hor ere ikusten dugu Euskadirekin alderatuta, Euskadin aurten ere berritu zen, haurtzaro eta nerabezaroaren legea kontuan izan da, interes superior del menor denaren gainetik jarriz, adibidez hezkuntza protokoloa zabaldu ahal izatea gurasoetako bat edo gurasoak ados ez daudenean. Hau da, gazte batek eskatzen badie institutuko irakasleei ez dakit nola deitzeko, irakasle horiek babestuta, legez babestuta egotea, eta horrela deitu ahal izatea, naiz eta gurasoak ados ez egon, gazte horren ongizateari begira, orduan, horrelako egoerak ere hezkuntza protokoloan aurrikusi beharko ziren, eta horretan ari dira ere, protokolo hori aldatzen, eta horrela joango gara, pixka bat legean aurrikusitako gauza guztiak, pentsa, 2017, laster 2025ean egongo gara, orduan garatu behar dira onartu ziren artikulu guztiak, eta hortxe goaz. Eta artikulu hau behin garatu eta egonda, nola eramango da praktikara interesatua dagoen pertsona batek, nola eskatu dezake paper hori edo? Oraindik ez denez garatu ez dakigu, baina pentsatzen dugu izango dela Euskadin behintzat holan izaten da, herritarrentzako arreta bulegoetan edo internet bidez eskatzen da, sinadura digitalarekin, eta eskaeran adierazi behar da non nahi duzun aldatzea. Pertsona guztiak ez dira egongo, pertsona guztiek ez dute izen emoten leku guztietan, baliteke bat egotea eskola kirolan eta bestea ez, edo ez dakit nongo kiroldegia, bestea bere herrikoan, orduan behin gobernua jasota, gobernuak bidaliko luke ohar bat leku horietara, eta leku horietatik datuak aldatu eta karnet bat bidaliko lukete. Hola egiten da Euskadin, hemen ez dakigu, oraindik ez delako garatu, orain hasiko dira horretan lanean, baina, pentsatzen dugu gauza erreza dela, eta orduan oso modu antzekoan egingo dela. Gertatzen da bai, eta hau ez dut aipatu, ez delako pizkat gure alorra, pertsona heldu atzerritarrek ere arazoak dituztela euren dokumentazioa aldatzeko, eta modu honetan Nafarroa mailan behintzat bai edukiko lukete aldatuta. Orduan atzerritarrentzat ere garrantzitsua izango litzateke, naiz eta adin txikikoak ez izan, helduentzat ere, ez? Eta, nola ikusten duzu transpertsonen egoera hemen Nafarroan eta gainontzeko Euskal Herrian? Aldea dagoela uste duzu? Begira, alde batetik Ipar Euskal Herrian, Frantziako estatuan ez dago legerik, ez dago protokolorik, ez dago esebez oso atzeratuta daude, eta orduan zentzu horretan baitugu zenbait familia. Eta hemen gauzak errezago eta hobetu dituzte, eta beste alde batetik Nafarroa eta Euskadiko erkidegoen artean, gauza batzuetan hemen hobeto gaude, beste batzuetan bestean, hori biltzen gara, adibidez osasun arretan Nafarroan hobeto dago, ez dira psikiatriatik pasa behar, Euskadin oraindik bai, adibidez dokumentazioan Euskadin hobeto eta hezkuntza protokoloan, baina Nafarroan badago arazo bat, eta da transpertsonak ukatzen dituzten mugimendua bereziki indartsua dela estatu mailan Iruña herrian. Orduan hor arazo handia daukagu. Orokorrean esan dezakegu egoera ez dela lege onak daudela, protokolo onak daudela, gizarte mailan arazo hori daukagu, eta hori da oztoporik nagusiena, baina orokorrean esan dezakegu gure familien artean bizitza kalitatea ona daukatela gehienek, eta eskoletan topatzen dugun jarrera ere laguntzekoa izaten dela, eta gaur egun, askotan galdetzen digute gaur egun, adibidez Erresuma Batuan, eta beste herrialde batzuetan orain migrazioa emoten ari da, familien migrazioan eskuin muturra irabaziz,
murrizketak emon direlako pertsona hauen eskubidetan eta osasun arretan, eta dira zenbait familia adin txiki transexuale dituztenak erresuma batutik ateratzen beste leku batzuetara, eta orduan batzuk onuntza etortzeko asmotan galdetzen digute ze egoera dagoen, eta ikusten dugu beste leku batzuekin alderatuta nahiko ondo, eta nik esango nuke oztopo nagusia dela, justo Iruña herria dela TERF hauen edo transexualitatea aukatzen duten pertsonen unea, orduan hori da oztopo nagusia, baina bai ikusten dugula adibidez eskoletan eta irakasleek badaukatela gogoa laguntzeko eta horri aurre egiteko eta pertsona hauek zaurgarritasun egoeran daudenak azken finean babesteko, zentzu horretan, ondo, lege onak ditugu eta gizartearen jarrera orokorrean ona bai, ez? Eta gazteriarena batez ere. Bitxea da, eskubide batzuk lortzeko bide horretan lehenengo doa gizartearen aurrera pausoa eta gero ja sortzen da legea, baina kasu honetan legea kakotxen artean ondo dago, baina gizartetik jasotzen duzue ezakit ukamen hori ez? Bai, beti aurrera pausoak emoten direnean, beti egoten dira, talde txiki batzuk nolabait reakzionarioak, orduan hori ikusi dugu, orain adibidez, feminismoak aurrera egin duen heinean, sortu dira gaztetxoen taldeak horri erreakzioa eginiez, matxista izatea harrotasunez erakusten dutena, gauza bera da, nolabait beldurra dagoenean, eta beldurra dago ez jakintasuna daudelako, horrelako erreakzioak sortzen dira. Nik uste dute oinarria hori dela, beldurra, eta ez jakintasunagatik dela. Denborarekin joango dela, hori pixkat erortzen, espero dut, adibidez orain Estatu Batuetan ikusten ari garena oso adierazgarria da. Estatu Batuetan modu natural batean emonda esperimentu soziala, estatuen gutxi gora bera erdian transpertsonen aurkako neurriak hartu dituzte, adibidez dokumentazioa ezin aldatzea, euren komunetara ezin joatea, osasun arreta ezin emotea eta abar, eta estatuen beste erdian ez. Eta ikusi dugu euren aurkako arauak sortutako estatuetan suizidio saiakerak igo direla 172. Orduan, esperimentu sozial horrek pizka bat jartzen du agerian, genekiena alderatuta gaur egungo belaunaldi hau eta pertsona helduena, eta da, onartzen ditugunean, babesten ditugunean, eta horrelako arautegiak eta ditugunean, bizitza arruntak zentzurik positiboenean egiten dituztela, eta ez daudela osasun mentaleko alako arazoak, eta suizidio saiakerak, eta orduan bide horretatik jarraitu behar dugu, badakagulako proba, alderatzen baldin badugu jarrera bat edo bestea, badakigu zer den onuragarria eurentzat eta ondorioz gizartearentzat, Eta orduan, nahi dugunez gizarte hobe bat danentzako, biziposak esaten duen bezala mundua guztientzako beharko luke, orduan horretan jarraituko dugu. Eta honi buelta emateko gako bat hezkuntza izango litzateke ez? Arlo honetan zer moduz dago? Begira, ikusten duguna eta justo atzo formazio batean gauza bera, Nafarroko eskola batean gauza bera aipatu zuten, esperientzian ikusten dugula haurtzaroan eta oso modu naturalean hartzen dutela, ez dagoela arazorik. Egin izan ditugu hitzaldiak nagusien etxetan, pertsona helduekin, eta hor ere oso ondo, Aitona Amonekin eta oso ondo, eta ikusten dugu arazoa dela pertsona heldu horre adintarte bat, Orduan ez da inbeste utxunea dagoela eskoletan, hor eskola gehienetan esfortzua egiten ari dira. Egia da, oraindik ere irakasleen esku geratzen dela, ez dagoela sartuta kurrikulumetan, ez dela transversala oraindik, baina hor dago eskola, pizkat aipatzen duena, eta hor daude saiakerak,
eta hor ere lan gehiago egin behar da, baina arazo nagusia da etxera joaten direnean eta bueltatzen direnean esanez, begira, etxean esan didate hori ezinezkoa dela, ez? Hau da, gurasoiek. Eta gainera, arazoa da, justo hitzaldiak antolatzen direnean, formazioa antolatzen denean, justo horiek ez direla hurbiltzen, ez? Askotan esaten dizute, bueno, nik hau ezin dut ulertu. Bueno, ulertzeko hurbildu beharko zara eta entzun, ez? Baina ez dira hurbiltzen. Orduan, hor egoten da arazoa, hau da, ez dakit eta ez dut jakin nahi. Eta orduan, hor daukagu arazo nagusia. Hezkuntzan aurrera goaz eta ikusten danaz gero behaketak eta inkestak egiten direnean, gazteriaren artean inoiz ez da arazo bat izan eta aniztasuna balore bezala bizi dute, gero eta gehiago. Orduan, arazo ez da inbeste eskoletan edo, eta oraindik hor ana dago, baizik eta helduen artean. Bueno, Bea, ez dago galdera gehiagorik, ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, edo zerbait ahaztu zaigun. Ez, guk azkenean esaten dugu beti ezagutzen dituzunean, aurre eta gazte hauek zuzenean, ezagutzen dituzunean familiak, ikusten duzunean era guztietako familiak daudela, ulertzen duzu azkenean gu mugitzen gaituena da maitasuna dela, gure seme-alaben zoriontasuna, eta horren aurrean, ez dago ezer egiteri. Guk egiten dugu lan ezagutzatik eta maitasunetik. Eta, edo zeinek egin beharko lukela, ez? Azkenean euren seme-alaben zoriontasuna aurrean jarri eta horren alde egin. Hori da. Eta horrela segi dadila. Eskerrik asko. Zuri, eta, mila esker gurekin berriz ere hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik. Zuei mila esker beti ahotsen moteagatik eta, laster arte. Ondo segi, Bea, agur. Gaurkoz hau izan da dena, bihar ostirala itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Mila esker zuen arretagatik. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.